Jose Ignacio Ansorena Miner. Etxean, erabat erderaz. Erabat. Euskaraz, zero. Dana zan, zan beldurra, giroa, eta pixkana, orduan erosi nun liburu bat, gramatika euskara, parre zabala. Kantu bildumake bai, askoarena, eta ba, arekin, korun, are bai sortu ziala, kantuen bildumen bitartez, ulertzeko, ikusten nun, gauz asko eskapatu egiten zitziala, eta hor, atxor bat zehola, eta hortik hasi nintzen, eta nek, abuz, ikasten, pon, eta hori hasi nintzen.